atletiken atxoko partidua? Bai, noski, Adurri sartu zuen 3 gol eta Raúl García 2. Kaixo, zertan? Kaixo, piztu. Kaixo, zertan hitz egiten ari zaudete? Atletiken atxoko partiduari buruz. Eta ikusi zenuten atxoko nesken partidua? Nesken partidua ikusteko beto mutilena. Neskak irabazi zuten liga eta ez duten suspatuko ez gabarreterako. Bai, egia da, mutilan neska bezain onak dira. Arrazoia daukazue. Pues atzo egon nintzen, Itziarrekin eta Araterekin hitz egiten eta esan zidaten, bere ikasleekin dantzatuko dutela legoiago gara bestia. Txalo bero bat.